Arratsalde honari, eta barkatu 5 minutuko atzerapenarekin azken orduko gai bat sartu jartzen da gai zerrendaz kanpo, eta horren inguruko azalpenak bozeramai emoten genbiltzan, 5 minutuko atzerapenarekin hasiko dugu gorko bileria. Aurrera, Kontxi, mesedez. Gai-zerrendako lehenengo puntu da 2022ko urriaren 24ko bileraren aktaren onarpena. Konforme zaite? Aho batez onartuta geratzen da. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak. Hirugarrena, San Martin Agirre eskolako Agorotxin guraso elkarteak Bergarako udalarekin Osintxuko eskolako jangelako zaintza zerbitzua diruz laguntzeko sinatutako hitzarmena bertan bera utzi eta helburu berarekin hitzarmena Txuringo elkartearekin egitea. Proposamena da, horre adierazten da bezala, lehen bere momentuan sinatu zain hitzarmena bertan bera ustea eta helburu berdinarekin hitzarmen berri bat sinatzea Txuringo elkartearekin urrengo behi ikasturteetan, hau eta urrengo ikasturterako. Udalak diru laguntza bat emango luke gastuei aurreikiko. Proposamena onartzen aldeko botoak, aho batez onartuta geratzen da. Laugarrena, bigarren soldata igoera proposamena. Jundan urrian, errege dekretu lege berri bate argitaratu zen, eta lege horretan adierazten zuen administrazio publikoetako langilei bigarren soldata igoera bat aurten ekeko erabakia. Eta beraz proposamena da. Urriaren 18/2022 errege lege dekretuaren 23. artikuluaren edukari jarraituz, Bergarako udalean langileen ordainsariak handitzea, soldata eta beste ordainsariak 2022ko urtarrilaren batetik aurreko eraginarekin. 2021ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 1,5% igoera aplikatuz. Lehendik aplikatutako 1,2ko igoera kontuan izan da 2021ko abenduan indarrean zeudenak 1,3% igoera izango dute guztira. Azaroko nomina igoerarekin ordaintzea eta urteko atzera eraginak azaroa eta abendu bitarteko nominetako batekin ordaintzea. Eta udala liberatuta dauden zinegotziei ordainsarietan igoera berdina aplikatzea. Proposamen hau onartzen aldeko botoak? Aho batez onartuta geratzen da. Urrengoa kontu ematea bada, 2022ko hirugarren hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioaren berri ematea. Udala, Euskaltegia eta Mizpirualdeko aurrekontuena. Besterik gabe jakitun izateko. Seigarrena ere baita berdin da, jakinen gehatzeko. Berankortasunari eta ordaintzeko bataz besteko EPEari buruzko informazioa 2022ko hirugarren hiruhilekoa udal administrazioen fakturen erregistroa eta berankortasuna onartza proposatzen du eta adierazten du jadanik Gipuzkoako Foru Aldundiari bidalita dagoela. Zazpigarrena, 2022 kreditu aldaketa. Da, udal aurrekontuaren kreditu aldaketa bat, transferentzia bidez, egingo litzekena eta erabaki izango litzeke. Kreditu aldaketa hori onartzea eta erabaki horren berri kontu hartzaietzari ematea. Proposamen honen aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Bai.
Bueno, hemen gehiago absolutuakin onartu den transferentzia, kredituen transferentzia isa 900.000 euroko kopuruena da. Eta, bueno, guri atentzioa dituzku hainbat proiektu, bueno, bertan bera geratu diela edo diru gutxikin geratu diela, ezta? Hemen, ez dakit, aipatzearren batzuk desameantatzeko ekintzak 35.000 eurotik 25.000 eurora jaisten da, eta hau dakigula ez da gauza handirik egin. Energia kanpo kontratazioa 15 eurotik danak entzen da eta bertan bera geratzen da. Jarduera ondaerak 2.000 eurotik 2.000 euro kentzen dira, zerotan geratzen da. Argiteri publikoan 100.000 eurotik 80.000 euro kentzen dira. Bidegorriak eta mugikortasuna 60.000 eurotik zerotan geratzen da. Auzoetako birgaitzea 60.000 eurotik 45.000 euro kentzen dira, isa dana. Gizarte kartera mapa, gai nahiko garrantzitsua gure ustez, 100.000 eurotik 88.000 euro kentzen dira. Etxeak alokairura ateratzeko programa, bildun programa sartuta zegoen proiektu bat, 35.000 eurotik danak kentzen da, eta 0 eurotan geratzen da. Orduan, guretako honekin, argi geratzen da, ez dakit egite maila basua eta gestio maila, atzeratu egiten direla gauzak eta ez direla, gauza asko ez direla egiten. Orduan, hori nahi ginoan agerian lagatzea, hobetzat komentatzea. Uste dut, batzordean bertan be emon zen azalpenak, proiektukako azalpenak be emon izan die, badakigu eta hainbat partida geizten die, momentuko biharrak atzeratu dielako, batzutan ezin izan dielako gauzatu eta beste baldintza batzuk sartzen dielako, adibidez aitzatzen duzu, gizarte kartera mapan jetxera handi badagoela, eta hori azkenengo komentatu izan dugu, baldintza duta dagoela lanketa hori mankomunitateko prozesu batzui, aura be diputazioko prozesu bati baldintza duta, eta adibidez nahi baino berandu hau dabil garapen hori emoten, ez bergaran bakarrik, askoz be eremu zabalagoan, eta kasu hortan ezin diegik aritu horko inbertsio batzuk, eta kentzen die hortik. Desamiantadoko agaitzatu duzu, eta horra adibidez bere momentuan esan ginoan formazio proposamen bat eten ginuala langileten aurrean, eta ez da duki esperotako emaitza, eta beraz ezin badegik aritu 2022an zentzua dauka rekurso horrek beste prioridade batzuk markau eta prioridade dauken ekintza horretara bideratzea. Eta partida indan analiza hori izan da. Urte bukarara llegatzen gabitz, partida batzuk ejekutabal izan die bere osotasunean, eta beste batzuk rekurso gehiago bia dituzte euskena baino, eta itxatzen zinen 900.000 euro, horretatik gehikuntzak die, 100.000 jolasparketan, kanposantuan sortu dien lanetan 148.000, urbanizazioetan 128.000, agorrozingo futbol zela izan 149.000, partida handizenak aitxatzearen, hor 600.000 euro inguru doiaz. Eta horrek die urtia aurrikusi ezin zienak eta sortu dien biharrak. Eta indana analizi bat, ejekutau ezin izan dienak arrazoi desberdinagatik, edo ejekuzio maila bajoa eukidabenak, edo ez dana biharrik egon, zebesteen bat partida di doiketak, espero sana 25.000 euro nirtetzea, eta 6.000 euro gutxiago nirten zan analizita zinua. Diru horrek gaur daren prioridetara bideratu, eta biharra daukun proiektu horrek aurrera ataratzea. Eta uste oso ariketa sanua dela, urte bukaeran, biharrak berriz aztertu, eta egon estan hori edo aurrera eta ezin alizan dan hori bideratzea benetan biharra daukun gauzetara. Beraz, nire analiza bestatzen gurtzak eta da, 900.000 euro destinatzen ditugu momentu hontan daren prioridadietara. Hurrengo puntura pasatzen gea, 8. 2022ko udal aurrekontuaren 13. eta 14. kreditu aldaketako onartu zenbandako dekretuen berri ematea. Besterik gabe, zuek jakitun izateko. Hemen antzako puntu batera gatoz, mankomunitateko
esekuzio maila nahiko bajua agerian geratzen da. Oindala urte batzuk, mankomunitateak bueltatzen zituan diruak, izaten ziren 5.000 euro, 10.000 euro, maila hortakuak. Oin, 2021ko aurrekontuetatik 321.000 euro bueltatzia, gure ustez, mankomunitateak egiten ari den gestinioa edo gestinio falta hobeto esan da, agerian agertzen da eta kezkagarria da gure ustez. Hori buelta bat eman behako eta mankomunitatean zerbait egin behar dela erakusten da. Kurioso itxejat, mankomunitateak badauka bere ogasun batzordia eta nemon ziren bere momentuan azalpenak, egisadak erakin bat egon zala eta hori bueltatzea erabakitzen dela. Ez da idakizuen, baina aurretik inbertsio diferentia bersan dienean, gerakin horrek ezien bueltau izan, eta mankomunitateak horretzen zizuen kasu honetan, indan hartu izan duen erabakitza da bueltatzea, eta bihar batzuk lehen aitzatzen eban, prioridadeak eukilezken herrizetara bueltatzea. Aurretik itxen izan, eta nik uste hori erabaki zuzena dela. Herritzarren diruak udaletan kudeatzen die, mankomunitateera zerbitzu batzuk kudeatzeko enkomienda batzun bidez bialtzen da, eta nola baitz aurrekontu hori erantzuteko itxen die diru aportazioak, eta horrek gerakinen bat sortzen baldin badau, zentzuzkoena da, herrizetara bueltatzea, herritzarrek dauzken behar horrek erantzuteko. Eta hori da egin dana, eta horretxaitxik dago kasu honetan gerakinaren banaketa bat herri-zerri indakoan aportazioen araberakoa. Aurra, Maite. Bai, Gorka ados, gerakinak herrira itzuli behar diala, herrisarenak dialako, bai, eta baitza ados, herrisaren diruak kudeatu behar diala, eta momentuko biharretara egokitu, bai. Baina guk gaur maigaineratu egin nuana eta adierazen egin nuana da, nolabait urtea planifikatzen danean, eta aurrekontu batzuk planifikatzen danean, gauzatzeko dira. Eta gaur salatzen duguna edo, maigaineratu duguna da, nolabait, zuen planifikazioa zertan geratu da, ez? 900.000 euroko kreditu aldaketa bada onartu da hemen. Eta hainbat proiektu geratzen dira, eta batzuk zuen proiektuak geratzen dira maigainean gauzatzeke. Eta hori da kritika naiz ginoana. Eta berdina gertatzen da mankomunitatean. 321.000 euro itzuli dira, bai? Horrek esan nahi dago atzetikan proiekturen bat, edo batzuk ez diala garatu. Aurreikusitako proiektuak ez diala gauzatu. Ero ez diala garatu, eta hori da kritikatzen dugula. Kudeak eta eza, proiektuak aurre ikusten badia eta ez diala garatu. Eta berdina, pasatzen da, bergarako aurreko puntuan onartutako kreditu aldaketa guztietan. Noski bideratzea iala beste proiektu batzuetara, noski horretarako da kreditu aldaketa. Partida batzuetatikan, beste partida batzuetan, gehikuntzak behar dira, eta gehikuntza horrek onartzen dira gaur, baina partida batzuk mugikortasuna bere horretan guztia mugitzen da. Osea, zeroan lagatzen dugu. Mugikortasun atal horretan ez da erabili diru partida hori, eta hori da gauza esaten duguna. Darela partida batzuk ez dianak ikutu behin. Noski beste batzutara bideratu dela, baina partida batzutan, arlo batzuetan ez da ezerrein, eta hori da Martinek esan nahi esan da dena. Lehen ustot zaitu nezela azaltzen eta uste dut badala esan duzuna aurrekontuak aurrikuspen batzu die, eta aurrikuspen horrek aliketa zorrotzen akitxia tokatzen da eta uste dut zaiatzen gala beti, baina aurrikustenak dien inian urtean ziar bizixak dien eta aldatu lehizken eta aldatu bihar izaten dien aurrekontuak die. Lehen aitzatu dut eta uste dut oso garbitza dela, 600.000 euro bideratu behar baldin badie tokautako ezustekotara bat, busto garbidako hau da, kostien igoerak, proiektu berrixak, derrigorrian inbiarrekuak, adibidez, eta aurrekoan azaldu ginuan, hilarriko kaperaren konponketia. Babestuta onerekin bat, eta susteko batzugatik, 200.000 euro bueltara ez, baina gerturatzen dan proiektu bat. Hainbat ezusteko tokatzen denean, berbidatu behar dauzkagun rekursuak, eta horrek eskatzen ditu, lehen esan dutena, doikuntza batzuk itxia,
eta edo gutxiago gastaudan, edo gastau behar esan den proiektutatik kentzia, edo inkluso aurreretan nahiko ginuzken proiektu batzutatik bideratzea diru horrek, inbiarreko proiektu horretara, eta aurrengo urteko aurrekontu proiektuan nahi izan ginuzen horret txertatzera. Ustot aurrekontu zirriborrua aurkeztuta daukagula, eta ebez mugikortasun honean ez hori bakarrik askoz planteamentu ambizioso planteatzen dela. Orduan, bai, aitortuta segurasko proiektu batzutan be, esaten da moduan, dejarse los pelos en la gatera, esaten da nian gazteleraz, tokatzen dela, eta aurrera etara nahi izango inuzken proiektu batzuk, bertan bera lagabi hartzen ditugula, inbiarra eta prioridadea dauken proiektu horrek aurrera etaratzeko. Bederatzigarren puntue, 2022-2024 diru laguntzen plan estrategikoaren lehenengo aldaketa. Aldaketa hori egiten da, sormen beka bertan txertatzeko. Onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Jarra joan guet? Bale. Barkatu, 8. Orduan aurrekotan ere gaizki izan dut, abstentzio beti aurreko puntuan ere izan die 8. Barkatu. 10. 2023 urterako hiribarruko taxi zerbitzuen tarifak onartuz 2022ko azaroaren 16an emandako dekretua baieztatzea. Ez dakit tarifako zehaztuta dare, dekretuan, onartzearen o baieztatzearen aldeko botoak, hau batez, onartuta geratzen da. Udal taldeek adostutako sexu jasarpena eta emakumeen aurkako beste sexu indarkeria mota batzuk espazio publikoetan izenburua duen adierazpena baieztatzea. Adierazpena publikointzan jundan astean, eta honela dio. 2003 urtetik aurrera emakumeonganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi zirenetik 115 emakume eta 11 haur erailak izan dira Euskal Herrian. Zenbaki onarte zein honen atzean izenak eta izanak daude. Erauzitako bizi proiektuak bereziki memorian gorde nahi ditugu 2022an zehar erail dituzten Sara Pina Jeregi, Felisa SP eta Maria Luisa Larrañaga. Azaroaren 25ean emakumeen beraien eskubidea aldarrikatu nahi dugu, espazio publikoa berdintasun baldintzetan erabiltzeko eta horiez gozatzeko, herritartasun osoari dagokion eskubideak bermatze aldera. Hitz batez, norberaren askatasun individual eta kolektiboaren garapena bermatzea. Emakume asko aurrerapenak lortu dituzte banaka egindako alegin tematiaren bidez. Bai eta mugimendu feministek eta beste erakunde batzuek egindako lanaren bidez ere. Espazio publikoak eta pribatuak gizonen eta emakumeen artean banatzeko dikotomia gainditzeko helburuarekin. Hala ere, bi alden arteko desberdintasuna agerikoa da oraindik. Batzuek eta besteek bizitza publikoan parte hartzeko izan dezaketen erabileran. Bai eta gure hirietako eta herrietako kalez gozatzeko eta haiez jabetzeko orduan ere. Berdintasunezko erabilera hori murrizten duten mekanismo anitzen artean sexu indarkerian jarri nahi dugu fokua. Izan ere, mundu osoko emakumeak eta neskatilak espazio publikoan sufritzen ari dira. Emakumeen eta nesken aurkako sexu indarkeria matxista normalizatuaren testuinguruan helburu argia du, funtzio sozial zehatz bat, emakumeak kontrolatzea eta haien askatasuna murriztea hain zuzen ere. Zehazki, jai eta aisialdi testuinguruetan gertatzen den sexu indarkeriak emakumeen sexualitatea kontrolatzeko funtzio hori betetzen du.
Era berean, haien nahia, gorputza, mugikortasuna, espazio publikoko okupazioa, gizarte harremanak eta berdintasun baldintzetan gozatzeko eskubidea kontrolatzea ere. Beldurra eta kontrola bilatzen duten erasoak dira. Hala ere, eraso bakoitzaren aurrean, hauek salatu dituen mugimendu feminista saretu bat atera da kalera. Isiltasunak normalizazioa dakarrelako onarpena. Eta aspaldi esan genuen ez gaudela egoera hau gehiago onartzeko prest. Politika publikoen eta administrazioen betebeharra eta helburua da eskura dituen estrategia eta mekanismo guztia sustatzea. Emakumeek eta neskek beren herritartasun osoa gauzatu ahal izateko gure hiri eta herrietako espazio fisikoan, eta horiek erabiltzea berdintasun baldintzak bermatuta. Kontuan izan behar dugu, erreklamatutako eskubidea ez dela segurtasunera mugatzen, baizik eta espazio batean bizitzeko sarbidea eta askatasunera zabaltzen dela sozializatzeko, bere egiteko eta eraldatzeko, emakumeen eta nesken interesen nahien eta beharren arabera. Toki administrazioi dagokie beren politika publikoan eta hiri plangintzaren bidez, espazio publikoak emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko leku lagunkoi bihurtzea. Nazio Batuen erakundearen ekimenak, hiri seguruak eta espazio publiko seguruak eta alduntzaileak sustatzen du emakumeentzat eta neskentzat sexu jasarpenik eta bestelako sexu indarkeriarik gabe, berdintasunaren aldeko eta emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko bizitzen aldeko herri itunaren ildotik. Esparru horretan Bergarako Udalak bere gain hartzen ditu konpromiso hauek. Bat, era sakonean ezagutzea emakumei espazio publikoa ukatzeko moduan hitzak, toki politiken diseinuan eta garapenean kontuan hartzeko. Bi, lege eta politika integralen ezarpen eraginkorra bultzatzea, espazio publikoetan sexu indarkeriari aurrea hartzeko eta erantzuteko. Eta era berean, gaitasunak, sensibilizazioa, komunitate mobilizazioa eta beste estrategia batzuk garatzea. 3. Aldaketak bultzatzea jarreretan eta portaeretan. Emakumeek eta neskatoek indarkeriari gabeko espazioez gozatzeko dituzten eskubideak bermatze aldera. Hori gauzatzeko errespetuzko genero harremanak, genero berdintasuna eta segurtasuna sustatzea espazio publikoetan. 4. Inbertsioak sustatzea espazio publikoetan hautemandako segurtasun errealari dagokionez. Genero ikuspegia ziurtatzea hiri plangintzan, emakumeen behar izanak kontuan har daitezen. 5. Berdinsarea tokiko jardunbide sare gisa indartzea, ekimenei eta jardunbide egokiei buruzko ezagutza trukea errazteko, eta hiri eta herri seguru eta inklusiboak lortzeko emakumeentzat eta neskentzat. 6. Beste erakunde eta administrazio batzuekin lankidetzan aritzea, emakunde eta foru aldundiekin besteak beste. Baita, herriko gizarte eragileekin, talde feministekin eta herritarrekin, emakumeek eta neskek aukera izan dezaten espazio publikoa segurtasunez eta berdintasunez gozatzeko. Adierazpena onartzen aldeko botoak? Baho batez, onartuta, baieztatuta, hobeto esan da, egiatzen da. 12. Energia berriztagarrien alde Ekiola proiektua izenburua duen mozioa EAJak aurkeztua. Mozio horri EH Bilduk mozio alternatibo bat aurkeztu dio. Orduan, biak irakurriko ditut eta lehenengo bozkatuko da mozio alternatiboa eta hori onartu ezean EAJak aurkeztutako mozioa. Energia berriztagarrien alde, Ekiola proiektua. Orain hilabete batzuk maiatzean Antzuola, Bergara eta Elgetako EAJ-PNV-ko zinegotziok energia berriztagarrien benetako apustuaren aldekoa ginela argitara eman genuen Ekiola proiektuaren alde agertu ginen alegia. Gaur gure eskaera hori ofizialki eztabaidatu eta erabaki dadin mozio hau aurkezten dugu. Europako Parlamentuaren eta Kontseiluaren 2019ko ekainaren 5ko 2000
1994 zuzentarauak, elektrizitatearen barne merkaturako arau komunei buruzkoak bezero aktiboaren eta energiaren komunitatearen figura definitzen du, eta herritarrak eta komunitateak sistema elektrikoaren eragile eta protagonista gisa aitortzeko oinarriak ezartzen ditu. Eredu horietan sakontzea ezinbestekoa da transizio energetikoa lehentasuna den une honetan eta prozesu honen lidergoa administrazio publikoei dagokie. Ekiola teknologia fotovoltaikoen bidez elektrizitatea sortzeko proiektua da, eta bat dator lehen aipatutako ereduarekin. Irabazi asmorik gabeko kooperatiba ereduko ekimen hau herritar guztiengana iritsi daiteke. Auto-hornikuntza bultzatu nahi du, kanpoko iturriekiko mendekotasuna murriztu eta energia berriztagarri iraunkorrak sustatu. Antzuola, Elgeta, Bergara eta Oñatik bakarka agian ez daukate nahikoa famili kopuru Ekiola bezalako ekimena garatzeko. Baina lau herriak batera aldiz, bai. Gure bailaran dagoeneko martxan dago honelako esperientzia bat, Ekiola Lehenitz Bailara proiektua alegia. Transizio energetikoaren aldeko benetako apustua egin beharra daukagu herri bezala. Energia berriztagarrien proiektu ezberdina bultzatu behar ditugu udaletik. Hau da, eguzki plakak jartzea eraikin publiko edo enpresen teilatuetan, baserrietan, etxebizitzetan eta beste motetakoak ere, denen beharra daukagu. Udala eta bizilagunok klima eta ingurumenaren alde egingo dugun apustua handia izango da eta gainera gure energia fakturaren aurrezpena ekarriko digu. Beraz, honako hau onartzea proposatzen diogu udalbatza honi. Bat, Bergarak udalak teknologia fotovoltaikoaren bidez elektrizitatea sortzeko Ekiola proiektu bat sustatu dezala. Horretarako irabazi asmorik gabeko kooperatiba bultzatuz. Bi, Bergarak udalak Antzuola, Elgeta eta Oñatiko udaletxekin lankidetza bultza dezala lau herrien arteko Ekiola proiektua gauzatu dadin. EH Bilduk aurkeztutako mozio alternatiboak berriz honako hau dio. Energia berriztagarrien komunitatea bultzatu. Energiaren gaiak erdigune hartu du azkenaldian, batean nazioarteko egoerak bultzatuta. Energiaren garestitzeak argi utzi du herritarren eskura tresna gutxi daudela gaur egun arazo horri aurre egiteko. Horretaz gain, larrialdi klimatiko egoeran gaude eta Bergaratik hasita ere energia berriztagarrien aldeko erabateko apustua egin beharrean gaude. Europako Parlamentuaren eta Kontseiluaren 2019 ekainaren 5 2019/954 zuzentarauak elektrizitatearen barne merkaturako arau komunei buruzkoak bezero aktiboaren eta energiaren komunitatearen figura definitzen du. Eta herritarrak eta komunitateak sistema elektrikoaren eragile eta protagonista gisa aitortzeko oinarriak ezartzen ditu. Eredu horietan sakontzea ezinbestekoa da transizio energetikoa lehentasuna den une honetan eta prozesu honen lidergoa administrazio publikoei dagokie. Transizio energetikoaren aldeko benetako apustua egin beharra daukagu herri bezala. Horretarako, batetik konsuma murriztu beharra dago. Transizio energetikoa ezin daitekelako lortu egungo konsumoarekin. Izan ere, energia berriztagarrietatik ezin daiteke lortu energia fosilietatik gaur egun lortzen dugun energia kopurua. Bestetik, burujabetza energetikoa bultzatu beharra daukagu guk gure lurraldean behar dugun ahalik eta energia gehien ekoizteko eta ekoizpen bitartekoen kontrol publiko eta soziala izateko. Horrenbestez, energia berriztagarrien proiektuak bultzatu behar ditugu. Eguzki plaken erabilera handitu beharra dago. Udal eraikinetako teilatuetan, etxebizitzetan, fabriketan eta abar jarriz. Bestelako energia iturri berriztagarriak ere aztertu beharko dira. Bergarako herria eta bergarrarrak jakitun dira energia berriztagarrien bidea jorratu beharra dagoela, eta horregatik azken hilabeteetan Berener irabazi asmorik gabeko kooperatiba eratzeko prozesua ontzen jardun dute elkarlanean,
Bergarako udalak bideratutako prozesu batean. Berenerren helburua da, besteak beste, energia burujabetzarantz pausoak ematea, eta energia sorkuntzara bideratutako ahalik eta proiektu gehien egitea. Era berean, Berenerren erabakia izango da mota bateko edo besteko proiektuak martxan jartzea, eta egoki iristen duen eredua jarraitzea, hala nola, teilatuak erabiliz instalazio fotovoltaikoak planteatzea. Ekiola ereduari jarraituz lursail bat proiektu batera bideratzea edo bestelako energia berriztagarrien proiektu ezberdinak aztertzea. Lankidetza publiko komunitarioa eta elkarlana ezinbestekoa izango da, Berenerren garapenean, eta udalari lankidetza estua izatea egokituko zaigu. Bide horretan, udalak eta herritarrek klima eta ingurumenaren alde egingo dugun apostua handia izango da, eta gainera, gure energia fakturaren aurrezpena ekarriko du. Beraz, honako onartza proposatzen diogu udalbatza honi. Bat, Bergarako udalak Berener irabazi asmorik gabeko kooperatibaren jarduna lagunduko du, eta elkarlanerako prestutasuna adierazten du proiektuak garatzerako orduan. Bi, Bergararrei Berenerren bazkidetzako gonbita egiten die Bergarako udalak. Boskatu ingo dugu. Esan bezala, lehenengo boskatuko dugu mozio alternatiboaren onarpena. Mozio alternatiboa onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da mozio alternatiboa 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Ahora, Alberto. Vale, eskerrik asko. Bueno, yo sí quisiera tomar la palabra, en primer lugar, porque yo creo que la posición de mi partido, el Partido Socialista, en su compromiso por la transición ecológica y por la transición energética como motor de la misma, yo creo que es algo evidente y a todas luces palpable, ¿no? Desde el impulso que se ha realizado de diferentes medidas a nivel europeo, todo el corpus normativos que se viene desarrollando casi mensualmente en el Gobierno de España, pasando por las diputaciones o ayuntamientos como Zumárraga o Lasarte. Yo sí que quisiera, en este pequeño contraste de emociones que ha habido, pues poner en claro que más allá del modelo que cada municipio decida adoptar, lo que está claro es que es necesario apostar por un nuevo modelo de generación de electricidad basado en la democratización de la energía, en la producción de kilómetro cero y en la justicia social y climática, ¿no? Yo creo, y sí me gustaría subrayar, porque creo que esto es lo que une a los diferentes grupos de este pleno y por sacar algo positivo del enfrentamiento de las dos mociones, ¿no? Que más allá del modelo yo creo que todos estamos de acuerdo en la necesidad de una nueva forma de generar y consumir energía, tanto en Bergara como en todo el mundo. Bai. Bueno, pixkat igual azalpena emotearren, guk ikusten ginoan azan, taldetik agotak aurkeztu daben mozinua ezin ginoala alternatiboa eta aurkeztu dugula, hartzen daben kompromisua baia dalako finkua eta itxixa, eta iruditze jau momentu honetan, kooperatiba, kooperatiba ja sortuta dagola, edo sortze bide horretan dagola, eta horrekin batera udala konpromisoak hartuko dituela, itxendan azterketan bidean jarraitzeko, eta ez da kontrakotasunik adierazten ekiola proiektu bati, baina momentu honetan konpromiso hori hartzea azaltzen da moduan mozinuan dela ekiola bate bultzatzea, ikusten ginuan, igual aurrera ugertu leikela, edo ez, baina gehi udala, beren errekin batera egingo dugun bidea. Noski beren errek aukeratzen badau ekiola proiektua martxan jartzea, udala aldamenian joango dela, eta ados Albertok esan da benakin, ez, tokatzen jaku, eta igual momentu honetan gare kooperatiba horren sorkuntzan, azterketan, eta hor hartuko diera bakixak beraiekin batera. Amaita aurra. Guk EAJak aurkeztutako mozioen bitxartez, neginuan azan, Litz Baiaran, Azpeitxin, edo gaur bertan berri eman duten Arabako mendialdean bezala, ekiora proiektuarekin bat eitxia. Proiektu honen bitxartez, guk usten du Bergarako 400 familia baino gehixauk aukera izango lukiela energia berriztagarrien aldeko apustua egitxeaz, Azpeitxin, Litz Baiaran edo Araban egingo duten moduan.
Horregatik uste dugu udalak proiektu hau sustatzeko konpromisoa hartzeko beharra zegoela, eta horregatik aurkeztu dugu gaur plenuan mozioa. Jakin badakigu herri komunitatea sortuta dagoela, beren izenarekin, eta energia berriztagarrien alde lanian diharduela. Baina usten dugu eraba bateragarriak diala Ekiolako helburuekin. Ekiola moduko proiektu batek herritar guztiei aukera zabalduko liekela usten dugu. Eta baita Antzuela eta Algetari ere. Agian beraiek bakarrik beraien kabuz ez lirateke nahikoa izango, baina usten dugu bai elkarrekin gai izango ginakiela. Usten dugu horrelako proiektu handi batek erakundeen arteko babesa eta lankidetza behar dutela. Eta horretarako bidelagun ezin hobea izango litzakiela Ekiola egitasmoa. Autohornikuntza bultzatu behar dugu lehenbailen. Kanpoko iturrekiko mendekotasuna murriztu eta energia berriztagarri iraunkorrak sustatu. Eta horretarako eskuartean ditugun baliabideak aprobetxatzea ezinbestekoa da. Azpeitxin, Leiz Gaitzagan edo Araban martxan jarri duten Ekiola, zagaitxik ez bergaran, ez? Horretarako ezinbestekoa da udalaren implikazioa eta batez ere lankidetza. Lankidetza gainerako erakundiekin. Eta hori izan azpimarratzean nahiko ginukien, ez? Lankidetza horren beharra apostu honetan aurrera itzeko. Bueno, ustot ikuspuntu ezberdinak agertu diela, nik bai itxendatzen bat guztiz Albertorekin, ustot aurrete euskagun erronkak oso nabarmena diela eta pausak emon behar euskagula. Ereduak ez dut uste, esan dozu moduan txokia besortzen da ben, nik ez da mozinuen artean ben, nik uste oso kompatibilia diela, eta nagore gaitxatu da bena hildo hortati doiala, ez? Uste dut beren erren osatzearekin indala apustu importante bat, eta bere momentuan ehundu sortzen zanean, bezaten zen nola baitz, eragileak, herritxarrak eta administrazio publikoen arteko lankidetza marko bat osatu nahi zala eta errestu nahi zala, zuzentaroak ezauten dau, herritxarrak izan bia dela, nola baitz, sujeto aktiboak eta protagonista izan bia diela eren energiaren sorkuntzatik hasitza konsumora arte, eta hori da justo batetik kontzientziazioa, baina bestetik rekursoen optimizazioa baten ikuspegi be eta enpoderatze ikuspegi batetik, eta uste beren errekortarako aukera moten dozkula. Baina hortarako aukera moten dozku benetan sinisten baldin badugu kogobernantza horretan. Eta kogobernantza horretan sinistiak eskatzen dozku erabakigunia be herritxarren gana gerturatzea. Eta hortik, uste ginuan eta horraitzik Bildu planteatutako mozinuan planteatzen da guztiz zabalik egongo dan beren erreko erabakigune horretan proiektu eredu oso diferentiak aurrera etaratzeko aukera egongo dala. Eta uste dut ala izan bila dala. Dudabarik, beste erakundiekin elkarlanian, baina bergarako herritxarrak protagonista izango dien erabakigune horretatik abiatuta. Eta horrek emongozku potentziala segurazko ez bakarrik Ekiola ereduko proiektu bat ala erabakiko galu esparro horretan erabakiko galu, beste eredu batzutako proiektua be aurrera etaratzeko aukera zabalduko esku eta dana biaku. Esaten dut, egisa da, proiektu itxi bat segurazko hasiera baten, Ekiola bat beste hainbat lekutan planteo da moduan, segurazko bere bentaja badauzka, proiektu itxi bat, eragile handi batzukin inguruan, askoz be errezago aurrera etaratzeko modukoa eta azkarragoa izan lehike, baina uste dut zabaltzen gabitzen lanketak beste nolabaitz baldintza batzuk sortu lehizkela, Ekiola izan edo beste eredu batzutan izan proiektu diferentiak eta iraunkorrak aurrera etaratzeko. Eta hori da nolabaitz mozinuarekin planteatzen ez, beren errek berak euki deixela aukera erabakitzeko eta eredu diferentietan aurrera itxeko. Tartean Ekiola aurrera itxe erabakiko balute, por supuesto, udala alboan eukiko luke. Hamahirugarren puntua, 2021 bateko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena, adostasuna, etorkizunaren giltzarri, Euskararen legeak 40 urte adostasunaren eraginkortasuna izenburua duen adierazpen proposamena EAJak aurkeztua. Kaizerrendan sartuta zion adierazpen proposamen horri Bilduk adierazpen alternatibo bat aurkeztu dio,
Eta, bueno, aurrekoan bezala. Biak irakurriko ditut eta onarpena boto gehien lortzituna. EAJak aurkeztuak. Autogobernuaren eskutik egin du Euskarak milaka urteko bere historian ezagutu duen aurrera biderik sendoena. Euskal Herritarron ezinbesteko kontzientzia eta ekimena oinarri hartuta. Gaur, Euskararen nazioarteko egunean hain zuzen ere, datu soziolinguistiko zehatzetan oinarritzen den baieztapen hori lau haizetara zabaltzeko egokieran baldin bagaude, zintzotasunez aitortu behar dugu Euskararen eta Euskaldunon historian ohorezko tokia duen ekimen bat dagoela aurrera bide horren iturburuan. Izan ere, aurten 40 urte bete ditu Euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legeak. 1982an onartu zenez, geroztik Euskararen legetzat ezagutzen duguna. Ugari beltzen ditu urtemuga horrek ospakizunerako arrazoiak. Arau nagusi hori baitute berme eta oinarri Euskarak alor guztietan egin dituen urratzek. Hartan dituzte sustraiak eta ezinbesteko lege babesa administrazioaren, irakaskuntzaren, hedabideen, helduen euskalduntzearen, esparru zientifikoaren, lan munduaren eta gizarte erabileraren alorretan besteak beste hartu diren neurriak. Hartan du zimentarri gaurko errealitatera ekarri gaituen arautegiaren lege eraikinak. Baina Euskararen legeari zor dioguna agerian jartzerakoan ezinbestez nabarmendu beharko dugu arau horri benetako indarra eta iraunkortasuna eman dizkion ezaugarria adostasun zabal sendo baten gainean eraikitako legea da, eta hortik datorkio besteak beste eraginkortasuna. Asko zor dio Euskarak adostasunari eta deus ere adostasun ezari. Adostasuna baitu Euskararen etorkizunak giltzarri, hondamendi luke Euskarak ordea adostasun eza. Eta adostasunak borondatea du oinarri ezinbesteko. Borondatea eta eskuzabaltasuna noski. Behar bai dira buru bihotzetan abiaburu eta helmuga ezberdinak ditugunon artean diagnosiak eta aurrera bide urratsak adostea. Ez da inola ere eginkizun erraza, bai ordea Euskararentzat ezinbestekoa. Ausardia eta zuhurtzia orekatzea eskatzen du adostasun eraginkorrak. Hilda jaiotzen baita neurri bizkorregi zein gelduegi oro. Euskarak bai baitaki aldeko egoekierak baliatzen, eta badaki era berean behar denean aukera hobearen zain egoten. Baina ez du neurri berean denbora inoizko larretan galtzerik. Neurri berean baitu Euskarak ezinbestekoa inor ez atzean ustea eta aurrera urratz bizi bezain sendoz egitea. Euskararen legeak berak eta haren 40 urteko garapenak erakutsi digute hori guztia, eta zinez dira horiek aurrerantzean mamitzen jarraitu behar ditugun ikasgaiak. Euskararen mesedetan, Euskal hiztunon eta Euskal herritar guztion onurarako. Euskal gizartearen kohesioaren alde, Euskal Herriko izenari izana ematen diolako Euskarak. Norabide ugaritan proiektatu ziren Euskararen legeak adostasunaren ildoak eta bide horretatik jarraitu behar dugu aurrerantzean ere. Desberdinen arteko adostasunean bilatuko baitugu beti elkarrekin aurrera egiten jarraitzea albideratzen duen konpromisoaren puntu kritikoa, giltzarria. Hortik kanpora, Euskarak galbide lukeen liskar soziala baizik ez. Atzeak erakutsi ohi duenez aurrea nola dantzatu behar den. Aukera paregabea dugu esku eskura adostasunaren baliagarritasun praktikoa egiaztatzeko. Euskaraldia bizitzen ari baigara aurten berriz ere gure inguru osoan.
Izan ere, deigarria da eta zinez pozgarria, Euskaraldiak biltzen duen adostasun sozial eta politikoaren neurria. Baina pozgarria eta deigarria ez ezik, baliagarri eta bide erakuslea ere bada adostasun hori. Euskararen benetako ardura praktikoa bere gain hartzen duen gizarte eleaniztun bat eraikitzerakoan. Hori da Euskararen nazioarteko egunean aurten aldarrikatu nahi dugunaren mamia. Euskararen legeak erakusten digunez, hizkuntza ohiturak aldatzea eta Euskararen aldeko atxikimendua bilatzen duten ekimenetan frogatu da zein garrantzitsua den adostasunez jokatzea. Euskaraldiak adibidez, denon begien biztan agerian jartzen duenez, adostasuna du Euskarak aurrera biderako lema. Erabileraren aldeko gizartearen eta norbanakoaren konpromiso tinkoarekin batera, ekimen publiko eta pribatuaren arteko lankidetzarekin batera, elkarren onespen zintzoarekin batera. Euskarak batzen gaituelako ez inola ere banatzen, adostasunean. Eta EH Bilduk aurkeztutakoak honako dio. Arnasa eta bidea zabaltzen udalerri euskaldunen adierazpen bateratua. Berriki ezagutu ditugu udalerri euskaldunen bilakaera soziolinguistikoaren datu gehiago. Euskararen ezagutza gora egin duenez, gero eta gehiago dira udalerri euskaldunak eta euskalaren lurgunea ere sendotzen ari da. Uemara gehitu diren azken udalak kontuan hartuta, berriz 300.000 biztanleko lurgune euskalduna osatzen dugu udalerri euskaldunen mankomunitateko herriek. Ez da nola nahiko zenbakia. Euskal Herrian ekoizten den euskararen erdia udalerri euskaldunetan ekoizten baita. Hemen dago kuantitatiboki euskararen errealitatearen erdia. Kualitatiboki berriz euskararen auspoa eta arnasa ematen diote udalerri euskaldunek. Bere biziko garrantzia dute euskararen biziberritzean, transmisioan eta indarberritzean, eta herri honen izaeraren ardatza dira. Euskararen herria gara eta euskararen herria osatzen dugu denon artean, Euskal Herria. Hizkuntzaren osasuna ordea erabilerak erakusten du, eta hor erronka handiak ditugu, gaur bertatik hasita. Hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskara sustatzeko ariketa handia egin dugu azken egunotan, bai herritarrek, gizarte eragileek, zein erakunde publikoek. Atzo amaitu zen euskaraldia, eta beste behin ere ederra izan da herri honek euskaraz bizitzeko adierazi duen gogoa. Euskararen biziberritzea ordea ezin da ulertu alegin individualen batuketa moduan. Erakunde publikoei eredu izatea dagokigu eta herritarrei euskaraz bizitzeko bidea bermatzea eta erraztea. Udalerri euskaldunei eustea ezinbestekoa du herri honek euskararen herria izaten jarraituko baldin badu. Horretarako, udalerri euskaldunak garatzeko erabakiak eta bitartekoak behar ditugu. Udalerriei bizirik eusteko, baina baita udalerri horietan euskarari eusteko ere. Hirigintzan, ekonomian, lurralde antolaketan, kulturan edota turismoa sustatzeko ekimenetan hartzen ditugun erabakiek eragina handia izan dezakete euskararen erabileran eta bilakaera soziolinguistikoan. Euskara zerbitzuetatik hartzen diren erabakiek edota egiten den hizkuntza politika baino. Aurten, euskararen eguna hori ikusarazteko eta ulerrarazteko mugarria izatea nahiko genuke. Izan ere, udalerri euskaldunetan euskarari eusteko egiturazko erabaki ausartak behar ditugu. Elebitasun orekatua gainditu eta oraindik ere hauskorrak diren udalerri euskaldunetan euskarak bidea eta arnasa zabaltzen segi dezan. Bozkatuko dugu lehenengo EH Bilduk aurkeztutako adierazpen alternatiboa. Eta hori onartu ezean EAJak aurkeztutakoa. Adierazpen alternatiboaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da
16 aldeko botokin eta abstentzio batekin. Boto azalpenik edo? Listo. Ez agipentxo bat, ez? Aipatzia EH Bilduk aurkeztutako adierazpen proposamen hau UEMaren adierazpen bateratu dela batetik, eta zergatik aurkeztu duen museo alternatibo hau. Ikusi dugu, EAJak aurkeztutako museoa Eusko Autonomia Erkidegora EAera mugatzen dela, eta Euskararen lurraldea zabalagoa dela uste dugu. Euskararen legian inguruan berba egiten dau, aurrerapenak ekarrez itxuela da, agerikoa da. Baina, zer gobetu dauka, eta bestalde, aipatzen dago adostasuna, eta positiboa lausta du, klaro, baina, beti aurrera itxiko bada. EAetik kanpo beste realitate batzuk badaude, Euskararekin lotuta, eta, horra itxik UEMan proposamena osatu daula uste dugu, eta horren alde indu. Eta, uste dugu gainera hildo horretan lanian diak dugula. Batetik, aurkeztu berri daukagu Arixa programa, Euskara lan munduan sustatzeko egindako hitzarmena. Eta, bestetik hemen adierazpenean aipatzen da moa hirigintzan, lan egin beharra dagoela Euskararekin lotuta aurrerapenak egiteko. Lantzen diak dugu L-tresna, L-tresna da eragin linguistikoa neurtzen dago L-tresnak, eta horrekin lotutako ordenantza bat garatzen gabitz, hortik aurrera bejaran eitzen dian hirigintzako planetan, besteak beste, euskara eukiko lukien eraginak aztertzeko, eta gero, horre eraginik egongo balitze edo, neurri zuzentzaileak proposatzeko bestia beste. Eta, hoxe esan azalpena. Ahora mente. Argitzearen, guk ekarritako adierazpena, gaur EAJak aurkeztutako euskararen inguruko adierazpena, Akobak egindakoa da, Akoba hizkuntz politika gaietarako herri agenteen koordinaziorako batzordea da. Eusko Jaurlaritzak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Bilbo, Donostia eta Gasteizeko udalak, Eudelek eta UEMak ere parte hartzen dute bertan. Eta beraiek egindako adierazpen bada. Baina tamalez, Akoba den adierazpen hau ezin izan da adostasunez lortu, izan ere Eudelen EH Bilduk ez baitu ontzat eman, beraz ez da adostasunik lortu. Baina guk adierazi nahi dugu tinko eusten diogula adierazpenari. Izan ere, bertan dioen moduan, autogobernuaren eskutik egindu euskerak milaka urteko bere historian ezagutu duen aurrera biderik sendoena. Aurten, 40 urte bete ditu euskeraren legeak, eta agerikoa da legeari zor dioguna, eta araborri benetako indarra eta iraunkortasuna eman dizkion ezaugarriak. Adostasun zabal sendo baten gainean eraikitako legea da, eta testuak dioen moduan, adostasunak borondatea du oinarri, ezinbesteko. Eta guk horretan jarraituko dugu. Besterik gabe. Argi gatu dira hemen behaz, ikuspegi desberdinak, eta uste ganera koherentzian jundila intervenzioak. Maite gaitzatzen duzu, Akoban hartutako adierazpen proposamena da, esan duzun moduan EAera mugatutakoa, eta justo gaitzekin dako intervenzioa itxatzen zeban, nolabait lurraldetasunaren ikuspegitxik, segurasko euskarak abenduaren 3 lotuta, beste lurraldetasun maila bat aitortza tokatzen dela segurasko, eta hori da defendidu duguna gupe. Alabe eta aitortuta, honetan be, alkarrekin lanian segurasko askoz be geixo bingenkela, eta bide hortan jarraitzera gonbidatzea. Eskaera eta galdera eta pasau gaino lehen, proposatzen zaizue beste gai bat presaskoa dana aztertzea. Eta da, udaleko lanpostuen zerrendaren zuzenketaren onarpena. Proposamenak gaur bidali zaizue, eta lehenengo boskatu beharko genduke ados zaeten pleno honetan aztertu edo ez. Pleno honetan aztertzarekin ados zaete? Bai.
Bueno, bago batez hori onartuta, noain, behaldu zaizuen proposamenean, jasotzen da, hainbat lanpostutan egingo lirateken aldaketak kategorian, eta proposamena da hori onartzea. Onartzaren aldeko botoak, bago batez, onartuta gehatzen da. Eta azkena, eskara eta galderak. Ba, inok ez pauka itzaskatzeko asmorik, bukatutzat emongo inuke azarauko ohiko plenua. Mila esker danoi.